zigun ikasa. Berri, Muntzik ikusi dezu ondo. Lehenko gona oso zaharra zan da, horren zero esan zidan, nik ekarriko dizu. Eta baina, gaur jantzilet berria. Zeidea ona. Eman jozu, dioztu bat ez dutxe eraman nahi, bati zergatik. Gona zaharra jazten dut lanerako, baina ona gaur berria. Gaur berri. Egunero. Horrela jazten gara egunero. Guapa, horrela egunero. Egunero tortzen zen horrela jantzita. Bai. Baserritarren ropakin. A ber, zezu batzutan ekartzen duzu, asto bat, opariak erabat ditelara. Kaka iten baduen, zer basako gana. Galdetu jozue, a ber, Gaten pila bat baina, zidu hor, laten. Zelaia. Zelaia. Zatik ezidu hori kaskola sartu, zatik gure, bakizu, astok beti asto, Arre, kakaita, ostiko bermanta. Askoa ez da. Pixka, jolasean miniko bera. Bale, bide zuten? Hori zuri ere. Zer eskatu behar diogu? Sartu! Bada torre, Sartu! Venga, zarekin alorre! Kaixo, Eina, zeietorri da! Eina! Asko ikasi dugu, baina ez Hemen barruan zer egin dezue? Bai, ja kontatzen. Bai, gora.
da obalizeoan eta gelatik gela da. Konturatu zarete, marido Ez pentsau, soñeko ekarri du. Berria. Eta nolakoa? Noski berria. Guapa zaude, horretzera. Txintxo itxura badute. Beira. Vale, Egia, Egia, Egia. Egia esan behar. Claro, Baiet. mientras biten ez da? Begira. Batzutan, orain jarriko dizut. Batzutan kostatzen. Bai. Bai, gaur oso txukun dago. Nik esan diet, etortzen diranean, azkar jaso behar dugu. Bai. Hola. Hiru, oso